Non. Ezuek? No. Eta hogeietan daukauna, ebazo apuratu pixkat edo bestela gurekin gehatu lasai. Igual bai. Zuek erazutena, bina... Osea, hogeietan hasiko geha zurekin. Bale. Osa, haindik sarrera guztien behar du programakoa. Bale. Eta nahi bazu aprobetxatu zerbaiterako edo bestela hemen geratu. Bale, segaldu. Egunon guztioi eta ongi etorri Durangoko azokara atzo baino lasaiago dago momentuz landako gunea. Jendea badabil, baina ez atzoko ritmoan parranda egingo zuten askok, gu bezalaxe, eta oraindik esnatu gabe dabiltzan. Ireburua? Kasotatik entzunitea. Ireburua? Ez, musika. Ja, bai ba. Asko bazia ez da baino. Haze ostirala izan zuen azokak. Goizetik ilara luzeak, salmenta ugari eta ukalondo pare bat. Arrakastatxuak izan zen atzoko dut. Joari izan zen. Durangoko Arte eta Historia Museoan erakusketa bat antolatu dute. Nestor Basterretxea eskultore gisa historiara pasatu bada ere, erakusketa honekin bere lan oparoa nabarmendu nahi dute. Bai diseinatzaile grafiko gisa, bai ilustratzaile gisa. Nestor Basterretxean marrazkitik abiatutako sormena solasaldia ere antolatu dute. Basterretxearen ibilbide artistiko oparo eta diziplina anitzekoari buruz hausnartzeko aukera eskaintzeko. Egun hartan solasaldi eskaini zuten bi sortzaileek eta honakoa esan zuen bermiotarrak. Hemen bizi izan genuen poza eta Madrilen jaso zuten nahasmena proportzionalak izan ziren. Euskaldunak desagertzea erabaki zutenan eta sekulako atsekabea sentitu zuten bizirik eta zutik geundela egiaztatu zutenean. Eta Larrukertok kontatu zuen filmeak Espainiaritza 3 aldiz agertzera derrigortu zietela. Noski, frankismoa da.
Betagarri eta Mikel Urdangarinen diskoek ere arrakasta izan omen zuten bisitarien artean. 106.000 pertsona bertaratu ziren 4 egunetan. Aurtengo datuak jakiteko oraindik egun batzuk itxaron beharko ditugu noski. Nik zenbat ume pasa diren jakin nahiko nuke. Ziur aurra asko ikusiko ditugula gaur. 11etan ene kantak dantzen ikuskizuna egon delako, ene kantakeko abestirik dantzagarrienak eta ospetsuenak holtzan ikusteko. Baina helduontzako hitzorduak ere baditugu, ez pentsa hori, karena, ekilanbert eta haize, karrikaburu, kokein, txopet, neutroiak, askezur, bernat, etxeparea, 1555, tok eta espalak izango ditugu, ahotsenean. Ekitaldi batzuk badute hori lortzeko almena, bata Durangoko azoka da, eta bestea korrika. Gaurko egunez, 1980an korrikaren lehen edizioa helmugara iritsi zen. Azaroan 29an onartu hasi eta Bilbon amaitu zen abenduaren 7. Lehenengo edizio horretan lekuko barruan eramandako mezua Ricardo Arregik 1976an Euskaltzaindiari idatziriko eskutitza zen. Bertan alfabetatze saia sortzezan proposatu zioten eta proposatzen zion barkatu eta jendeak euskaraz irakurri eta idazten ikastearen garrantziaz hausnartzen zuen. Urdiainen sartu zen mezua, baina korrika Bilbora heldu eta lekukoa zabaldu genuenean ez zekarren mezurik. Han geundenok urdurik jarri ginen, baina lasai itxura hartu eta ezer gertatu ez balitz bezala eman genion bukaera AEK-ko batzordeak prestatutako idazkia irakurrita. Komunikabideek AEK-ari ezarri zioten lekukoa utzi betortzearen errua, eta zenbait erakundek AEK-aren amarroa izan zela saldu zuten prestatuta zeukaren. Artean argitaratuko dugu bigarren atala, baina teoriak iritsiz ezkidu da, eta nik gauzatxo bat esan dut. Ustezko ezkin asko, emitxea bultza bultak. Badakizu zer ezten sekula modaz pasako? Kafea. Eta guk, bigarrena, hirugarrena edo laugarrena hartzeko prest gaude. Eta baita Leire Vargas idazlea ere, oraindik ez da iritsi, baina iritsiko da, bigarren kafe hartuko du gurekin duela urte batzuk, lehenengo hartu baitzuen hementxe, Durangoko azokan. Eta maskak taldekoak ere ezagutuko ditugu. Eta etorkizuneko artefaktua aurkeztuko digute Garako lagunek. Azken mende erdiari buruzko kazetaritza memoria ariketa sakona. Egin eta Euskadi informazionetik Gara. Kronikak urtez urte, 100 irudi eta azal, estigantzak, txikeriak, elkarrezketak, artikuloak eta nire. Entzuleok, abenduak 7 ditu gaur eta larunbata da. Larunbata, larunbata, Durangoko azokatik gara zuekin zuzenean. Ongietorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Atzo gauean baten batek gogo gehiago egiten zuen dantza entzuleok gaur hemen Durangoko gure sarreran egin duena. Baina Julengo ikotxe harpego zo egun hon? Eta guerdion, ordutegi xelebrean gara. Atera behizten urdua. Goiuri zizaran egun hon? Gozea, talo gurea, dana pilatuta. Ibili. Entzuleok onartzen ditugu marienitoak, azeitunak, kroketak, kalamarrak,
dena taloak, dena onartzen du, Baizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 8:77 du, goizak 12 eta 16 minutu edo guerdiak nahi duzuen bezala, abenduak 7 hemen 3, gure lehen gonbidatuarekin 4, zuekin 1000, urrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan ongietorri bigarren kafean zarete, naiz irratia. Entzuleok duplaren kantuan nola gure goizak du fatore kakula edo ronkola. Berko dugu gorko zaio Nereak badu, nereak badu. Atzo Julen goiketxo harbe gozo eskuzabaltze bilen eta nik arma sartzerako basoan nahi zuta. Haizuen maite dut entarteak hornik abiatuko dut zuen baimenarekin, lantalde, ze hain zuzen ere maite duta da Durangoko azokan multitas bizitzea, estan batean diskoak saltzen ibiltzea, disko bat aurkeztea ahotsenean, ostegunean, irratsaio bat egitea egunero, eta irratsaio baten erdien joan behar izatea ahotseneara Karenako lagunekin akordoia jotzera. Kontzertu hasi da dagoeneko, nire bi kantuak amaieran dira, baina tira, zuen baimenarekin, hausi da nire maite duta, Durangoko azokaren eromena, egotea gauetan parranda egiten, goizetan irratsaio bat egiten, eta tarteetan diskoak saltzen, diskoak erosten, eta musika egiten. Hori ez palin bada Durangoko azoka zer da. Entzuleok, ni banoa Karenarekin jotzera, baina Goiuri eta Julenen eskutan utze zaituzet, urrengo minutuetan Eire Maiere Laizer izango da gurekin, eta gure lehen gonbidatu aurkeztuko dizuegu segituan, bengo prest daukagu. Bestia mozteko, eta bengoia Julen, zure maitu dut kontatu beharko dugu, zo? Bai, bere maitu dut jatzeko saio egin batetik ze aritzen gara, hemen buruak irakurtzen, diskoak entzuten, gauza bat elkarrizketatu, baina azkenean egunero saio bat egiterakoan, eta bideatik asko pasatzen diren, egunero batzuetan eskutatik ere joaten zaigu asuntoa, eta atzo gertatu zitzen, Mikel Baezal entrevistatu genuen, bere bisita liburuaren entrevistatzeko asmoa genuen, baina esan dago elkartzera eskutatuko antzitzen eta aritu ginen liburuaz gaini beste edozeren inguruan, txorakeria gora da txorakeria da, eta uste dut irratia entzuten zeudena beste aldean akasun gautu zailo zer, erretiratzeko edo parramutu zuzun etorri dira saioa edo zer gertatzen da, hori ere bada ez, azkenean, une batean Amain eman? Gertatu behar duena, eta ordu lortu zuten ez esan marra zentzen, baina oso pasatu nuen. Eta ideazuk? Ongi etorri azokara bide bat ez? Ez da posturaren estandaren
Eta bengo hemen dagoenez, berari ere galdetu beharko diogu, zer maite duen, edo zer gauza izan daiteke, beraz, zurea da hitza, zer maite du bengok? Bueno, esango nizun, ez, hemen gaudela azokan gaur, guretzako 3. eguna da, eta esango nun, maite dutela kasu honetan jendiakin egotia, ez, jendiakin elkarbanatzea momentu espezial hauek, ez. Aurten bai gure lehenengo urtia postua jarri duguna, eta oso pozik gaude, egia esan, jaso dugun arerangatikan, eta hori gare bai espektatiba gabe, eta esango nizun, hementxe gaudela, ez, maite dutela hemen egotia, eta zer gehiago. Durangoko azokak izaten du estres puntu bat, joan behar da leku batetik bestera joateko denbora behar duzu dagoen jendetzarekin, beraz, Julenek aurkeztu dezala ofizialki gure gaurko lehenengo gonbidatua eta ez diogu denbora gehiegi lapurtuko. Ez, hasi ingo gara, ez da? Eskertzearekin hasiko gara, puntual, etorri zaigu gainera oso, eta hemen ja denbora daramazai, eta eskertzen da, horrela txintxo, puntual etortzea. Hasiko, ara aurretik egindakoaren damuri gabe, baina bide berria jorratzeko asmo sendoa erakusten duen lan berriarekin, etorri da Durangoko azokara bengo. Belarra izena jarri dio disko berriari, eta ondo pentsatu eta garatutako prozesu baten emaitza dela, esan daiteke. Orain arte, kaso ezagutzen ez genuen bengo bat ageri da disko honetan, ez dakit, helduagoa, pertsonalagoa, modu askotara deskriba genezake, baina jada berari hitza eman digunez, berari galdetzea izango dugu onena. Ongi etorri, berriz ere? Mi esker. Zer moduz gara? Oso guztua esan zuen bezala, hementxe gatoz ez lan berri honekin, Belarra izena duen diskonekin, asko landu dugun lan bat dela esango nuke, pixkat denbo asko eskaini dioguna, eta oso pozik gaude. Berehala sartuko gara diskoarekin, baina konbidatu guztiei egiten dizkigu bi galdera hasieran, eta horietako lehena izaten da, zein dazuk Durangoko azokarekin duzun lehen oroitzapena? Esango nizun, lehenengo oroitzapena edo dela, duela 10 urte ez, eskolan eta betitze egiten ziguten ez, Durangoko azokan inguruan, zertzegon hemen, euskeran garrantzia, eta pixkat horrekin dakatela ez lehenengo oroitzapen hori, binore bai egia da, esango nizun oroitzapen politena dakatena da, gu behin ja hemen barruan ginela artista bezala ez, duela 2 urte torri nintzenean lehenengo aldiz, nintzen etorri aurkeztea diska bat, bino, hortxe bilin nintzen ez, eta jendeakin euki genu lehenengo kontaktua ere bai, esango nizun oso polita izan zela edo. Eskolarekin etortzen zen bengo ark, burutazio hori bat zuen edo amesten zuen egunen batean hemen txegun ez ni nire estana jarrita nire musika aurkezten? Egia esan ez, egia da eskolakin etortzen ginean, pixka zela guretzako ere bai egun polit bat, azkenin lehenengo eskolatikan kanpo ginelako. Eta gero bai, Durangoko azokak dakan garrantzi guztiak, pixkat dena batuz edo, ez esango nizun egun polita zela guretzako. Eta ez genula espero, ez? Ikustea zenbat artista zeuden behaien gauzekin eta ikusten, esango nizune bai, alderatuz Durangoko azoka horiek eta gaur egungoak pozik nahola, ze iruditzen hau gaur egun musika mentzat estena haunditu indela, ez? Esango nizun geroz eta proposamen gehiago daudela, horregatik estena anitzagoa dela eta pozik nahola ez ikusteagatik gazte guztiak haiden musika egiten eta euskera sortzen, ez? Eta bigarren galdera derrigorrezkoa, azokako aurtengo ekitaldi honetatik, Durangotik, ze erosketa eramango dituzu derrigorren etxera? Egia jartzen postu propio bat ez dugula denboa eduki ez, erosketetara juteko edo. Hoire esango nuke seinale hona dela ez, bino, gorre da judor erosketa pare bat oendikan etxutin, eta ez dakit, erosiko disko pare bat, nik uste igual bain viniloz tale gehiago nazela, pixkatola oroitzapen moduan ere gorretzeko. Eta hola etortzen hauna lehenengoa burura edo esango nizun erosiko dutela berri txarraken jaio musika hil viniluaz, nik uste gazte asko ez markatu zigun lan bat dela. Bueno, bengo, Belarra diskoa esan dugu helduagoa, hausnarketa prozesu baten ondorengo lan badela, gustora geratu zarete, maitzarekin? Bai, egia esan dugun bezala leheno, ez? Nolabait hartu dugu lan hau denbo desentekin urte bat tardi ongea lan hau burutzen edo. Eta bueno, pixka bat, alderatuz lehenago gaten un mixtapea, bizirik izena dauna eta Belarra hau ez, esango nizun bizirik dela gehiago mixtape moduko bat, hau da, 8 kanta genituen pixkat lagun artean eta lagun giro horretan eta sartu genituen denak lan batian ez. Eta Belarra zehose desberdina da. Julen Adurizeko izliaketanik hartu dugun lan bat da, pixkat sortze prozesuan eta bai
bildu gana eta murgildu gana asko ez, soinua zaintzen, denak koherentzi bat eukitzen, esango nuke nabaria dela ez, bere gitarra jotzeko modua, ahotsak bai, denak daude grabatuak nire etxean, ni grabatuak, eta horregatik denak hartu du koherentzi bat, eta esango nizuke borobiltzen saiatu gehala behintzat gure aldetikan lana edo ez. Urte terdiko prozesu bat aipatzen ari zara, aipatu duzu, bidelagunak ere izan dituzula, taldean edo esan nahi du bidelagunekin prozesu hau egitea bera, zer moduzko esperientzia izan da? Bai, egia esan oso polita ez, bai dakaz zorte handia, bat jutelako lagunak ez, beti nire albuan, laguntzen eta sortzen bai ez, kasu honetan Juleneko izlean ere laguna da, bai gure zuzenekotako gitarrista eta zuzendari musikala dela esango nuke, eta hoxe dena etxean gelditzen dela, pixka bat horre ongala, lagun guztiak bai bakoitzak bere alia ez jartzen lan honetan, eta esango nuke belarra denen artean sortu dugun olatu moduko aldela ez. Etxean aritzea, lagunekin aritzea, gauza ederra da, erosoa da lanerako, baina unere batean esan behar da, listo, onaino, hemen bukatzen da, hemen ja hau bukatuta eman behar dugu, bestela ez dugu sekula diskoa itxiko, asko kosta zeizue, istea? Bai, nik uste dela betiko galdera, ez, egoten gala, bateko dugu, otsailan, gero martxoan, gero apirian, gero maiatzen, eta bizkat, zue jarri bertzela, ez, azkeneko deadline edo limite moduko hoi, ez, zuke bai, zure buruai jartzeko presio puntu hoi, eta gauzak ateatzen juteko, bestela egila da, egoten gala beti, ez, artistak nik uste orokorrian, hemen aldatuko dugu hau, jarriko dugu beste hau, eta iruditzen hau jarri berdelare bai, ez, hor pixkat puntu bat, eta nolabait hortikan aurrea jarraiture bai, ez. Esan dugu sarreran orain artekoarekin alderatuta apur bat ezberdina badela, zuk esan duzu baita ere, izan dela nolabait ere, ideia baten bueltan edo kontzeptu baten bueltan aritu zaretela diskoa hau sortzen, ez dakit asmoa bat zenuen edo garbi zenuen zerbait ezberdin egin nahi zenuen aurrekotik eta zerbait aldatu nahi zenuela? Bai, egia da, ez pixka bat, bai dena nahiko azkar pasa dela ez. Horregatik nahi nuen hartu nik bai pertsonalki etenaldi txiki bat ez, iteko lan hau, egia lanak ez ditula kolaborazioak pixkat, esango nuke lan honek plazaratzen dula gutxi gora bera guk nahi genuen ideia edo guk nahi genuen soinua esango nizuke bere osotasunean edo, eta hoxe, hartu dugula lan hau oso lasai eta oso pozik gaudela. Zergatik, belarra? Bai, belarra da, nina azoi hartzungoa, eta pixkat iparraldekin hor gaude mugan, eta bai ez. Eta txikitatik jugun izan dunaz, Hendaiako kostaldea eta pixkat iparraldea. Horregatik belarra da gure Euskal Herriko simbolo bat. Ez da simbolo ohiko bat ez, bino horregatik bai guk nahi genuen hartu belarra olatu hau, uste genulako duela urte bat eta erdi, zetorrela olatu bat, pixka bat metaforikoki hitz egin da ez, olatu artistiko moduko bat guretzako edo. Eta nahi genion euskal simbolo baten izena jarri, eta belarra olatu hau da Urruñan sortzen den uharri izugarri bat, 15-20 metroko olatu bat. Eta pixkat hor dagoen zerbait da ez, gure Euskal Herrian, eta ez dugunak asko ezagutzen, eta pixkat horre omenez edo belarra ez, gure diskan izenburua. Disko honetako abestietako ideia edo arrastoren bat sortu da, belarra olatuari begira, Antxe? Bai, badaude kanta pare batzuke bai, erreferentzi zuten egiten ez, itxasuai eta esango nizuke itxasoko elementu desberdinei ez. Kasu honetan, ero kantua da amodiozko edo la kanta moduko bat, bino dena dago sortuta itxasuan elementu ezberdinekin analogiak edo metaforak iten. Eire Maiak ere uste dut diskoa entzun duela eta uste dut galderaren bat egin nahi zula, beraz, Eire? Bai, igertza pertsonalagoa dela edo atmosferikoa, sonido ezberdina eskala. Nire izun galde, azkenengo bonus track horregatikan. Gobatzen naiz diskoa entzutena nintzanean, iritsi ginean, ditintzan horta, kotxean nijoan, eta hola harrapatu nintzen nenun bat espero ez dakit nola sortu zen kantu hori edo... Bai, egia, esantzun bezala ez, nik uste, ninator rap mundutikan, horregatikan lehen oitentzen rap munduan edo ez, jarri disko dolan batean azkeneko kanta bat bonus track modura, ez zekala musikalki bazter ikusia disko guztiakin eta itentzune pixka diskoa hautsi ez. Horregatikan erreferentzia inez pixka nire, esango nuzuke, nire lehenoko rap musika edo, jarri genuen bonus track hau. Bonus track ere bai, letra atletikan bai, dena belarra disko guztia oso goxua da, pixkatola oso sentimentala da edo. Eta azkeneko kantak egiteuna hautsi lan guztia, eta da kritika moduko bat ez, bai, industriari eta batez ere batzuri ez, badaudela industria murgilduta pixka bat bahaztuz gu musikariak gadela, artistak gala. Eta, hor da, pixkatola ez, hitzekin jolasian edo kantau. Earki.
diskoa egiteak suponitzen du, lan bat, gero disko hau, Durangora ekarri egin behar da, esan duzu, estanarekin, nola daramazu, zer moduzko harrera ari zarete jasotzen? Bai, egia esan oso guztua gaude, egia esan lehenengo urtea ere bai. Eta esango nizuke, ez genula espero ez da, harrera hau beti tortentzea, espektatiba gabe eta pixka bat jendeakin egotia, hori dela azkenin garrantzitsuena azoka honetan. Orokorrian jendia oso jatorra dela etortzen dizula, bere, pixka bat, diskoa gustatu jola edo esatea, edo behintzat hitzonak esatea, eta guztako izugarria, artista eta pertsona bezala ikustia, badagola erantzun bat, askotan ez dakigulako gure etxean gaude ez, kantak egiten eta atatzen txugu, eta igual kontzertu batea jun minon lehenago edo azoka batea etorri minon lehenago, ez dakizu oso ondo jendian ez, erantzuna zein izango den, eta horregatik esango nizun oso eskertua gaudela jende guztiakin. Zalantza asko izan dituzue, azokara estan propioarekin etorri, horrek suponitzen duen lan guztiarekin, gero egon egin behar da, 4 egunetan egon egin behar da, ordu asko dira, gura uste asko eman dizkizue, horrek? Bueno, egia da, aurten ebai, lan guztia eta gero, nahi genula ez estan bat jarri pixka bat, ebai hor gu egoteko eta gure leku aukitzeko, ez? Horregatik oso guztua ongea eta esan dugun bezala. Etorriga pixka bat, ideia gabe edo lehenengo urtea denez probatzea etorri geha. Eta ikusi dugu, azken izan dutena, ez? Askotan ez zula espero eta jendeak ebai erantzuten dula gero lan batinen ondoren edo. Zuzenekoak etorriko dira, kontatu diguzu, diskoa mimo handiz, maitasun handiz eta egin duzuela, zuzenekoak ere modu horretan ari zarete prestatzen? Bai, egia da, hortan gabiltzara ez pixka bat, disko hau eraman nahian zuzeneko batea. Hasiko gara gaina Euskal Herriko hiriburutako aretuak iten, eta egia esan motivazioa handi batekin gaude ez. Pixka bat jendian ganare bai hurbiltzeko eta disko eramateko beste formatu batea. Esantzun bezala gaudela nian hortan ez, pixka bat nola eraman disko hau, nola zintzoki eraman ez, soinua galdua bino ikutxu desberdin batzuk ematen, jendeak bai aurkitzeko esango nun input bat ez, gure kontzertura etortzeko taula. Eta hortan bai gabiltza ez, pixkanaka ilusio askokin, ikusi dugure bai jendean harrera ona izan dela, eta horrekin gaude ez, motibatuak eta beti ezinaz ez eskertu egon jendeakin, eta hortan gabiltza. Sorkuntza prozesuan, diskoaren sorkuntza prozesuan baldintzatu du gerora etorriko diren zuzeneko hauetan defenditzeko moduko disko bat izatea edo lehendabizi diskoa sortzen duzue eta gero jasiko gara hori zuzenekora nola eraban pentsatzen? Bai, egia da genitxula ez, guk iten jugu kantakola bizkat lagun artean eta oi hartzunen ez, dakagun lokal txiki batian edo. Eta egia da ez, beti hor ginela igual kantak oso lasaiak dia batzuk edo nola eramango du hautsoz nagune batea adibidez, ez bino, egia da, nik uste ez musikariak hor beti zalantzoiek baditugula, bino azkenin hemen importaguna musika da, musika da azkenin protagonista, eta nik uste jendeak guztoko bali matu kantak berdin du nujo, ez? Bukatzeko, bengo, musikaren plazan ze zemakitan zaudete, entzulei esateko? 43an. 43, musikaren plaza 43an, bengoren estanean, hortxe topatuko dituzue, zuek gustora, jendea esan duzu, jendea tortze bat zaizue, jendea joan dadila, ez, iritzia jakiteko termometro bezala balio du Durango azokak, ez? Bai, eta nik uste azkenin, bai, hemen garrantzitsuena, beiekin egotia, ez, tartetxoi ematiare bai beiekin egoteko, oso gustua egoten gala azkenin, jende guztia oso jatorra delako, eta ezin gala eskertuko azkenean. Esan da geratzen da, eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, ondo joan da daitezela salmentak, eta zuzeneko horietan ere, ikusiko dugu elkar. Ole, mi esker eta plaztero bat hemen egotia zuekin. Segi ondo. Mi esker. Dutela ez aurkitu barruan.
Naiz irratian, bigarren kafea. Igande goiza da eta jada berandu, nahi duzu nazitz egin dezakegu, ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Bitan zatitu urteak galdu ditut, eskua jarri hotza gola sentitu, zer ez aitzultzen, ezakit nola lotu. Entzuten ari garen nogenen abesti hau, ez da Durangoko azokako nobedadeetako bat, baina laizzer ulertuko du entzuleak zergatik ari garen entzuten. Gauaren bidaia guztiek, ametxe eta mamuek, beti uzten haute oearen oinetan itzalak hartu du berriro argia. Noiz amaituko data nola jakingo dut, non babestuko naiz minik hartuko ez badut. Nogenen abesti bat hartu eta buelta bat eman diolako letrari Itziarrotegik ezer ez dago utzi nuen lekuan, liburuari izenburua jartzeko. Bide batez, Kutxa Fundazioa Donostia Literatura saria jaso duen liburua. Ipuin sorta bat ondu du idazleak eta gaur ipuin sorta horretan murgilduko gara, nik azpimarratu ditudalako hainbat esaldi idazlearekin komentatu nahiko nituzkenak. Urte berririk ez da, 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 urte berririk ez da. Eta lehenengo egunon esan barko diogu Itziarrotegiri, eskerrik asko gurera etortzagatik, zer modun zaude? Egunon, bai, oso pozik. Oso pozik. Bai. Lehenengo bi galderak beti gonbidatu guztiei erabaki genuen galdera hauek egin behar genituela Durangoko azokan, eta horixe izango dira. Lehenengoa da, ea zein den Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena. Lehenengoa. Hortxe harrapatu nauzu, ez dakit niu Durangora, uste dut urtero etortzen naizela, aspaldidanik, eta lehenengoa, ez dakit, lehenengoa, ez da izango lehenengoa, baina igual indartsuena dagoena edo, bada pixka bat jende korronte horren artean egotea, umeak txikiak zirenean, sorgalda gainean hartuta, eta hor pixka bat lehian aritzea estanetara hurbiltzeko, hori da pixka bat oroitzapenik indartsuena. Eta bigarren galdera da, ea zer erosiko duzun bai ala bai aurtengo azokan? Bueno, batzuk erosi ditut, ja. Erosi dut, 1995ko Argitaletxean erosi dut Migranteak, isa bat berena. Patxisu Bizarretari erosi diot beste bat. Eta Konsoni Argitaletxean ere erosi diot beste bat. Eta, bueno, Beberritzen hiztegia ere hortxe daukat apuntatuta. Eta, bueno, besteren bat ere bai. Urte berririk ez da. Sartuko gara liburuan hainbat ipuin dira, baina badago elkarlotzen dituen ari bat, ari hori itzulera dela esango nuke. Batzuetan gertatzen den itzulera bat, bestetan ez da gertatzen, baina denak du lotura itzulera kontzeptuarekin. Eta gainera pertsonaia guztiak, eta hau zuk esango dizu ala den ala ez, niri iruditu zait pixka bat bizitzako une triste, ilun edo itxusi batean daudela, ez da? Bueno, triste edo iluna ez dakit, baina zaila eta erabakigarria, bai, hori seguro. Bai, une erabakigarri batean itzultzen dira, itzuli beharra tokatzen zaie, edo nolabait, bai, egoera esanguratsu bati aurre egin beharrean daude, bai, danak. Momentu batean, ipuinetako batean, aipatzen da honako esaldia, ez ustean, ez dakin ondik, beste hitz batzuk etorri zaizkio. Hitzen laburra gainditu eta estreinakoz izan nor ez zor. Leherketa bat sentitu du, tximista kolpe bat. Tximista kolpeak sentitu dituzu, liburua idazterakoan? Bai, tximista kolpeak bai, baina gehiago igual lehenengo zatia. Nondik etortzen ari zaizkit niri hitz hauek. Hori gehiago izan da, pixkat niretzat deskubrimentu bat liburua idatziala bai. Eta prozesua gozatu duzu? Izugarri, bai. Beste esaldi bat asko gustatu zaidana hemen aipatzen da,
hori da ita, pentsatu du Galderrek, ume izaten bukatu ez zuen heldu bat. Zenbat irakurle sentituko dira identifikatuta esaldi horrekin edo definizio horrekin? Ba tamale segurazki asko. Inor nahi luke baino gehiago, bai. Inoiz entzun aldun, gorputzeko zelulak berritu egiten zaizkigula 15 urtean behin, zelula guztiak. Duela 15 urteko zelula bakar bat ere, ez dinagu mantentzen orain. Nolakoa zen duela 15 urteko Itziarotegi? Nolakoa zen, bueno, oraingoaren antzekoa, segurazki, gauza batzu ez oraindik konturatu gabea edo kontziente egin gabea eta horregatik igual ez dakit ausardia handiagokoa edo. Baina gainerantzean, ez hain diferentea, esan dezaket ez hain diferentea. Teknika desberdinak erabili dituzu ipuin bakoitzean, batzuk email modura, beste batzuk elkarrizketa gehiagorekin edo gutxiagorekin, baina bitxiena agian mugak izango da, puntuazio ikurri gabe, ez koma, ez puntu, dena letra ez. Irakurleentzat bitxia behintzat edo niri bitxia iruditu zait, zergatik? Ipuin horrek nik uste horrela behartzuela, hor Bidasoa ibaia da ardatza, ez? Bidasoa ibaia muga zela, mugak du izena ipuin horrek. Eta pertsonaiak nolabait, pertsonaiaren pentsamentuak deskribatzen dira, pentsamentuen multzoa, pentsamentuen jarioa. Jari hori da pixka bat korronte bat bezala, ibai bat bezala. Eta pentsatzen dugunean guk ez dugu ez punturik, ez komarik, ez letra larriak, ez xeak, ez dugu ezer erabiltzen dena da jario bat, korronte bat, fluxu bat, ibaiarekin egiten da hor pixkat paralelismo bat, jolas bat, eta horregatik horrela behartzen horrek. Aipatu dut hainbat ipuin direla, baina denek dutela lotura eta denek dutela itzulera eta hemen aurrekoan uste dut ostegunean izan zela, aitu ginela aipatzen, hemen dagoen esaldi batien inguruan eztabaidatzen aritu ginen eta da, ez dugula sekula inor ezagutzen, ez da gertukoenak ere, beti edukitzen dugu aurpegi bat gordetan, ilargiak bezala. Hori pentsatzen du pertsonaiak, hori pentsatzen du idazleak baita ere? Bai, hori pentsatzen dut, bai. Hori da pixka bat, ipuinen beste ardatzetako bat, ez? Bestea nolabait misterio bezala. Eta, beste sali batean esaten da, larru azala berez, arresi bat da, ez? Beste aldean zer gertatzen den ezkutatzen duena. Eta bai, badago hor, bestea ezagutzera iristeko desio bat eta hala ere ezintasun bat, ez? Uste dut oso gauza zabaldua dela. Uste dut ipuin horretakoa bertakoa dela, baina haien urrengoa ez dakit, Ametxek Itsasori bidalitako gutun batean honakoa dio. Ez ezagunaren liburutegian badu atal oso bat idazleen egunerokoena. Eta aipatzen ditu hainbat idazle. Eta horien artean aipatzen du Flannery O'Connor. Flannery O'Connor irakurtzeko zurtea eduki badugu, izan da zuk euskaratu zenuelako. Ez da errezak izan hon bat aurkitzea 2009an. Aipamen hau bada aurreko lan horri omenaldi txiki bat? Bai, bada. Izugarri gustatzen zait Flannery O'Connor, iruditzen zait sekula izan den ipuingile honenetako badela. Eta niretzat, zortea aipatu duzu, zortean nik eukin nuen hori itzultzekoa, bai. Eta uste dut eragin handia utzi zidala lan horrek, itzulpen lan horrek. Liburu horren hitzaurrean aipatzen zenituen O'Connorren narrazio gintza ulertzeko bi ezaugarri zaudela. Lehenengoa A, hegoaldekoa izateak, besteak beste hizkuntza eredu berezi baten aldeko autoa egitera behartu zuelako, eta B, erlijioaren gaiak, protestante zinguraturiko eremuan, katoliko izateak nagusiki, bere biziko garrantzia baitu idazlaren obran. Zein dira Itziarotegiren A eta B horiek? Zure narrazio hitza markatzen duten bi ezaugarri horiek edo? Ez dakit, orantxe ari naiz deskubritzen, ez? Bat izango da, hizkuntzaren gaineko hausnarketa izango da bat, seguro, eta gero bestea, nik uste dut ez zer baldin naiz nolabait narratzaile bat, narrazioak, niri historiak kontatzea interesatzen zait, eta historio hori kontatzeko nolabait formarik eraginkorrena bilatzen saiatzen naiz. Baina, eta gero gaiak susmoa dut, baditu dela gai batzuk hor ateratzen direla forma batean edo bestean, baina nabilela hor gai batzuen inguruan. Ez pixka bat, nire burua ezagutzen ari naiz, idazle molde horretan. Idazle edo itzultzaile zer sentitzen zara gehiago? Irakurle. Egia esan irakurle sentitzen naiz gehien.
Orain, ibilbedi entzuten ari gara, ze badago aipamen bat ibilbedi taldeari. Ez da gehiegi sakontzen, baina bueno, aipatzen duzu ibilbedi. Kontatu guzu, zergatik? Bai, bueno, asko gutzean talde bada, eta gustatzen zaizkit bereziki bere kanta batzuetan letrak nola sortzen dituen, ez? Ze letra mota erabiltzen duten. Bai, asko gustatzen zait paseatzera, ateratzera musika entzunez, eta askotan jartzen dut, hori ibilbediren Goldea diskoa adibidez, edo aurrekoak, eta bueno, iruditzen zait oso iradokitzaileak direla. Kanta batzuetan, adibidez, agurrezko eskuetan, edo zira luze beltza, adibidez, daude idatzita oso molde ambiguoan, lausoan, ez? Eta orduan, entzuleak, leku asko dauka, hor tartean, lerro artean sartu, eta bere historioak asmatzeko. Eta, bueno, iruditzen zitzaidan oso jolas polita, ze ipuin horietan hori aipatzen den ipuinean badago nolabait, hori, bestea ezagutzera heltzeko ezintasun hori, eta horren gaineko hausnarketa bat, ez? Bueno, pentsatu nuen igual, interesgarra izango litzatekeela, kanta horren aikuak tartekatuz gero, esatea begira banik. Hemen tartean behar bada historioa gondu dezaket, ez? Nire sormen mekanismoak historio hau ateratzen du lerro arte honetatik. Eta aldi berean, horrekin adierazten nahi da, letragileak letra hori idatzi zuenean zer zeukan buruan inork ez daki, inork ezin du jakin, berak bakarrik. Eta baina aldi berean horrek bide ematen du bakoitzak bere historioa ontzeko, ez? Piskata hausnarketa hori egin izan. Zara naiz gara, gainetik soilik izara, gaur kantuan duzu, orain bat gara. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan duzu. Nere aipatu dut, Kutxa Fundazio Donosti Literatura saria jaso zenuela liburu honekin. Uste duzu sari hauek gero eragina dutela adibidez Durangon? Eragiten duela, estanera gerturatzen den norbaitek ikusten balin badua, begira honek jaso zuen Euskadi Literatur saria, edo honek jaso du Irun herriko poesia saria, edo erakartzen dituela? Dudari gabe, esango nuke baietz, bai. Sariaren baten zaion zabalkundeak horrek asko laguntzen du. Laguntzen du liburu argitaratzeko bidean bertan, eta liburua ezagutarazteko bidean zer esanik ez, laguntzen du izugarri. Aipatzen duzu baita ere, zer auskorra den zutik eusten digun zorua, zer erraza den erortzea. Beldurra diozu erortzeari? Bueno, denak bezala uste dut, ez? Uste dut pertsona guztiok daukagula eroriko bat edo gehiago bizitzan, eta gero, klaro, altxatu behar. Enarak itzuli dira, nik ere itzuli egin nahi izan dut, baina ez erkeztit ongi etorria egin atarian. Gogorra da esaldi hau. Bai, gogorra da. Gogorra da, zuk aipatu duzu itzulerak eta dala pixka bat gai zentral bat. Eta bai, hala da, baina gehiago da itzulera ezinezko hori, ez? Hor esaten da, ez dago nora itzuli. Ez dago nora itzuli, gauzak aldatu direlako eta zuk gogoan zenuen lekua begikor hori ez delako existitzen. Bihar haurtzaroaren gainean esaten da. Bihar amaituko da Durangoko azoka eta hemen gauden guztiok itzuliko gara. Eta euskal literatura eta euskal musikagintza itzuliko da bere ohiko lekura. Ze hau ez da bere ohiko lekua. Ehundaka eta, milaka pertsona egotea liburuak erosten edo diskoak erosten, ez da benetan euskal sorkuntzaren errealitatea, eta hori ere izango da itzulera bat, bizi beharko duguna, bihartik aurrera. Zer espero duzu, datorren hilabeteetan zein izango da liburuaren bilakaera? Nire esperantza da irakurlekiko harreman bat izatea. Liburuak pixka bat irakurleak irabazten joatea, eta irakurlearekiko solas hori nolabait izatea. Eta, horren esperoan nago, eta asko gustatuko litzaidake hori gertatzea, solas hori egitea, modu batean edo bestean.
Eta gero, bai, bueno, hau festa izugarri bada, festa ikaragarri bada, eta oso ondo dago, baina oso ondo dago baita ere pixkan dogmartasunera itzutzea, ze bestela, bueno, sortzeak behar du bere leku ilun lasai isolatu hori, eta bestela ezin da. Ikusi zaitugu hemendik elkarren estanean sinatzen, berriro bueltatuko zara sinatzera? Bai, bueltatuko naiz. Oso ondo, orduan ez izugu denbora gehiago leapurtuko. Gure alea sinatzen balin baduzu hori bai eskertuko genuke, eta bestela, gozatu Durangoko azokaz, inguruan gertatzen denaz, hemengo ekosistema oso honetaz, eta baita azokatik atera eta trago bat hartuz, hori ere egin behar delako. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko Itziar zuri. Julen, zeri begira ari zara? Jendetzari begira. Egia da, atzo ordu honetan kanpoan hilara handiagoak zeudela, hori ere egia da. Baina gaur ere goizeko 10:00 hemen ateak zabaldu direnean, berehala bete da landako gunea, eta une honetan ere, eguerdiko ordu bat izateko 6 minutu geratzen direnean, jendetza dabil egia da, ordu ona dela. Egia da baita ere, giroa apur bat baretu dela, goizean euria ari zuen, haize zakarra ere izan dugu, orain eguzkia ikusten dugu, giro atseginagoa dago, goizean baino, eta uste dut horrek berak ere animatu duela jendea landakora, Durangora etortzera, eta hemen txari gara ikusten, gu gauden balkoi honetatik behintzat, parean dugun kale oso hau, jendez leporaino beteta dagoela, aurreko gunetan aipatu dugu, hasieran baziru diela ez, musikaren plaza inguru hori, dela jendez gehien betetzen zena, baina hemen dauden liburu eta bestelako argitaletxeen estanetan ere jendea lepo ikusten dugu. Hemen darama, Toti Martínez de Lezeak azoka hortxe darama, ez da honek ere atzo pagadirekin aipatzen genuen ez, akaso astelenean joan barko dutela fisioaren gana horre eskumuturroiek eta askatzera, ze sinatu ari da Toti Martínez de Lezea, eta asko dira, sinadura lan horietan ari dira, Itziarrotegi bera orain elkarreko estanean bertan ikusten dugu, eta esan dagoa, jendetza dabil, egia da, gaurkoa ere atzokoa bezala egun bete-betea espero genuela, larun bata da, jende askok jai du, eta oraingoz behintzat, aurre ikuspen horiek betetzen ari dira, baina esan duguna, atzo ordu honetan, esango nuke, kanpoan, hilara handiagoak zeudela, barura sartu nahi izateko. Ados nago, bai, gizu ze gertatzen ari zaidan, badago, zakit gaixotasuna den, baina hainbat pertsonak sofritzen dute, eta da, horrela, zure garunak trampa txiki bat egiten dizula, eta badago jendea ez dena gai aurpegiak identifikatzeko. Hau da ustet, ikusmenaren eta garunaren arteko alako, ez dakit, korronteak ez ondo egiten, eta orduan, ez zara gai aurpegiak identifikatzeko. Da, ikusten duzu parean, ikusten dituzu 3 pertsona, baina ez duzu, ez da gai zure burua barneratzeko aurpegi horien ezaugarri bakoitza. Eta hori sentitzen dut hemendik, ikusten dudalako jendetza, baina nahiko banu hemen, ez dakit, nire aizpa edukiko banu, nire aizpa topatu, enuke topatuko. Esaten duzu jendetzaren artean aurpegiak identifikatu edo ezagut? Orain ikusten dudalako masa bakar bat izango balitz bezala, ez pertsona individualak. Nik ikusten ditut hemen, ez dakit, NPC-ak. Atzo hainbat lagunek idatzi zidaten, ire azpiti pasagitxoan, iri beida, ire begira hitzan, baina ez hitzan jabetuko ginenik. Beraz, horrelako zerbait izango da, eta, lasaitzen hau, Goiuri zuri ere antzeko zerbait pasatzen zaizula jakiteak, baina bai, hori atzo ere epatzen genuen ez Goiuri gertatzen dela, ez dakit korrikako lasterketetan, behobia donostia eta horrelakoetan, lehen da bizikoak suelto-sueltoan pasatzen dira, baina gero ja taldea handiak pasatzen hasten direnean, zaila egiten da jende identifikatzea, eta hemen ere, landakon ere antzeko zerbait ari pasatzen beraz, lasaitzen naiz, ni bakarrik naiz. Ez, eta ziur musikariei eta idazlei are gehiago gertatuko zaiela. Bereziki sekulako igarak dituzten nahi adibidez, entzuten ari garen Gorka Orbizurri. Hau da, Janela bat. Guk zikindu
Goizeko edo guardiko 12:49 minutu eta aurrera egingo dugu. Urrengo gonbidatua segituan aurkeztuko dizuegu eta bai, gure gonbidatua behar duen tokian dago. Eserleku hori berarentzat zen eta streamingez jarraitzen duzuenok haren aurpegi ikusiko duzuen noski segituan. Zera esango dizuegu aurrera egingo dugula, esan da bezala, eguerdiko ordu batak hortxe bueltan ditugula. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Paul Valéry 20. mendeko poeta frantsesak zioen, ez dagoela ezer azala baino sakonagorik. Bertan bizi direla gutariko bakoitza osatzen duten narratiba guztiak. Eta azala, goitik bera aldarrikatzera dator Leire Vargas poeta bizkaitarra, azalak kontatzen duena eta ez duena. Paul Valéryk berak zioena baino apur bat sakonago, bihurrituago eta xamurrago. Eta zergatik ez, hobeto baita ere. Agian, Valéryren erreferenteak Edgar Allan Poe, Baudelaire eta Rimbaud zirelako. Eta Leire Vargasenak, Emily Dickinson, Alejandra Pizarnik, Elena Olave edo Taylor Swift. Badago desberdintasuna. Lehenengo lana aurkeztu eta 3 urtera iritsi zaigu Bihotz museo bat. Azaletik larrura eta larrutik haragira. Bidaia ederra irakurlarentzat eta bidaia egiteko Lemazaina gonbidatu dugu gurera. Egunon, Leire? Egunon, eskerrik asko sarrera ederrarengatik eta gonbidapenarengatik. Ondo, bai, ja pixka bat atzoko egunaren ostean azoka nahiko sartuta, atzo gehiago egon nintzen entzule moduan, eta gaur badut aurkezpena arratsaldean eta beraz pixka bat mentalizatzen, baina ondo pozik, bai. Betiko bi galderak egingo ditugu, gonbidatu guztiei egin dizkiogu Durangoko azokan, eta lehenengoa da ea zein den Durangorekin azokarekin. Duzun lehenengo oroitzapen eta zureak izan behar du oso gaztetakoa. Bai, egia esan lehenengoa ez dakit identifikatzen, ze bai, hori, betidanik Durangarra izan da, betidanik etorri naiz, gainera ez bakarrik egun baterako baizik eta egunero gurasoak ere badira irakurtzaleak, amak euskaraz irakurtzen du baitak oraingoz ez, espero laster egingo duela. Eta orduan betidanik etorri izan naiz urtero hainbat aldiz, eta gainera izan da pixka bat bagian senideak edo lagunak zetonzenean kanpotik, haiekin ere bueltatxoa eginez, eta pixka bat hori niretzako zen urtero batean Portaventura nire herrira etortzea moduan, nahiko literaturzalea izan naizelako betidanik, eta bai gogoratzen dut gainera hori, nera bezaroan batez ere egon zirela urte batzuk non hainbeste etortzen nintzen, hainbeste buelta egiten dituen non buruz ikasten nuen non zegoen estan bakoitzan zer liburu, ez dakiz zer. Eta hori pixka bat aldatu da azken urteetan. Orduan lehenengo oroitzapena, egia esan ez dakit esaten, baina biltegia oso zabala delako. Eta bigarren galdera egiten duguna da, zer erosiko duzu bai ala bai aurtengo edizioan? Erosi ditut honezkero pare bat gauza, erosi nuen Nize taldearen kamiseta, eta baita erosi nuen Maiatz argitaletxeak eman zuen Simon Bailen itzulpena, eta horietxe aipatu nahi ditut, egia delako pixka bat saiatzen naizela gainera Durangon
badutelako tokiko liburu dendek azokaren kompetentziak gehigarri hori, pixka bat egunez egun joaten argitaratzen dena eta irakurtzeko gogoa daukadana erosten, eta ezein beste kontzentratzen azokan, orduan bi horiek. Bi galdera hauek egina sakonduko dugu liburuan, aipatzen da esaldi bat, nahiko potentea dena eta nik galdetuko nuke ea izan daitekeen poeta maitasun absolutuan sinistu gabe. Claro, hor kontua da nola begiratzen duzun, ez, maitasun absolutua. Egia da, ni hasi nintzela hori idazten hor badago kontraesana poema horretan, lehenengo lerrotik bigarrenera, esan nuen, ze esaldi hona, ja ez dut maitasun absolutan sinesten, eta gero esan nuen, bueno, igual, ez nago ados esan dudanarekin, ez? Eta, bueno, kontraesanen aldekoak garen, ez? Kontraesanak onartzeanen aldekoak, esan nuen, bueno, zergatik ez poema berberean, kontraesan bat, edo behintzat zalantzan jartze bat, ez? Maitasun absolutuaren kontzeptu horrena. Orduan, nik Taylor Swiftek ondo dioen moduan, ni loverra naiz, team lover, eta maitalea, eta izan nahi dut gainera, esan nahi dut, pila bat sentipenek zeharkatzen gaituzte guztiok agerikoa denez, baina uste dut garrantzitsua dela hori, sentipen argitsuagoetan jartzea fokua ez, bestei aurre egin ahal izateko. Eta zentzu horretan, liburuak harreman interpertsonalez hitz egiten du, eta badaude mingarriak diren momentu edo alderdi asko ez, baina uste dut hain zuzen maitasunean fokua jartzeak egiten dituela horiek bizigarri ez, eta hori egiten jarraitu nahi nuke. Aipatzen dira elurteak, aipatzen da hotza, aipatzen dira gauak, neguan idatzitako liburua da? Uste dut udaberrian, batez ere. Bai, baina bada egia negua dela iruditegi bat nahiko markatzen nauena, hotzaren kontua ez dut oso ondo kudeatzen. Eta orduan bada hori, zerbait usten duena desenteko ajea nigan, eta lotzen dudan asko sentsazio sorta batekin ez, eta gero eguzkia eta epela agertzen denean, beste sentsazio batzuk identifikatzen ditut horrekin ez, eta pixka bat hor bai saiatu naiz gauza ukigarrien eta literal eta zehatzen bidez transmititzen abstraktutzat dauzkagun horiek ez, eta ikusten nola lurreratzen diren abstraktutzat ditugun kontzeptuak gure gorputzean. Hori uste dut izan dela liburuaren gidalerroetako bat edo ardatzetako bat formari dagokionean. Aipatu dut azala, hitza, ezagit noizbait liburu bakar batean azalari hainbeste aipamen irakurri dizkiodan, zentzu honean diot. Zer da zuretzat azala, zentzu anatomikoaz gain? Niretzako azala eta gorputza oro har, baina uste dut azalean bereziki jartzen dudala fokua, badut hor fijazioa, azala eta eskuak. Baina hori dela, pixka bat dena iragazteko tokia, ez? Azkenean azala da, azken gauza banatzen gaituena geure burua eta inguruaren gandik. Eta orduan uste dut ingurukoek ukitzen gaituzten einean beti azala dela lehenengo jasotzen duena, ez? Eta azala dela sentsibilitate hori daukana lehenengo eta behin ikusteko hori nola ari diren ingurukoak hurbiltzen, nola ari garen gu horren aurrean erreakzionatzen, ez? Eta orduan pixka bat azalaren jakintza aldarrikatu nahi nuen horrez, azalari entzute hori. Uste dut gainera iraganean izan naizela eta agian lehenengo liburuan hau pixka bat susma daitekeela, izan naizela pertsona bat asko jokatu nahi izan duena arrazoiari begiratuta ez, eta pixka bat azken urteetan saiatu naiz horri buelta ematen ez, eta arrazoia
zer den zalantzan jartzen edo arrazoia beste toki batzuetan topatzen, ez? Eta hori esango nuke horren isla dela bai. Hurbildu duzu begi bat, hurbildu duzu begi bat eta Amapolak ahoan, esan barik diostazu gauzak ganoraz egiten direnean sobera daudela berbak. Eskerrak, ia guztia daukadan ikasteko oraindik, asko daukazu ikasteko, autobiografikoa da esaldi hori. Bai, noski baiet. Eta espero dut ala sinetziko dudala beti, ez? Izan ere hori da seguruenik bilatzen jarraitzera naraman arrazoi nagusia, ez? Izatea gai, iraganean ziurtzat neuzkan gauzak zalantzan jartzeko, ez? Uste dut liburuaren ibilbidea badela hori, ein handi batean. Eta, bueno, kasu honetan, poema hori esango nuke oso lotuta dagoela liburua zeharkatzen duen beste agian azpi lerro batekin, eta da pixka bat hitzaren eta hizkuntzaren pisua zalantzan jartzearena, ez? Uste dut, idazlea naizenetik nahiko logikoa da, ia fede absolutua beti erekoa izatea hizkuntzaren ganez, eta uste dut izan dudala, baina pixka bat, denborak eraman nahuela hori zalantzan jartzera, ez? Liburuan ere badago hortatik, ez? Izan ere lehenengo atal horretan, sujetu poetikoak amaitzen du momentu batean non badagoen halako manipulazio bat beste pareko pertsonaren gandik, ez? Eta pixka bat horrek darama zalantzan jartzera bere hitza, ez? Ikusten duelako momentu batetik aurrera bere hitza ez dela baliagarria helarazteko besteari helarazi nahi dion hori, besteak ez duelako jaso nahi, ez? Eta orduan hor pixka bat hitza edo lenguaia geratzen da bigarren plano batean eta ekintzak hartzen du fokua, ez? Eta horren ostean esango nuke badagoela hitza edo ahotsa berriz aurkitzeko saiakera bat, baina agian lehen baino kontzienteago izan da badaudela ekintza batzuk nolabait, ekintza ukaezina dela eta hitza azkenean hizkuntza bakoitzak berea daukala, ez? Eta jasotzen dugula modu desberdin baten, naiz eta agerikoa denez badagoen hor zera eremu partekatu bat. Eta orduan hori, uste dut hori bazela beste gauza bat zeinetan nahi nuen fokua jarri, ez? Ekintzaren garrantzian, uste dut ekintza batzuk ere, poema nahiko narratiboak direla, hain zuzen horregatik, ez? Nahi nuelako ekintza presente egon zedin, hizkuntzaren ondoan, ez? Eta hori pixka bat horretara doala. Jakin barik zenbat diodanik, zenbatzuk nolabait egin dugu topo esaldi erdian. Nola utziko diogu garrari egiten. Ez dakit zenbat duten autobiografikotik poema hauek, eta ez dut jakin nahi, baina bai jakin nahi nukela da ea gerora idatzi eta denbora bat pasatzen denean, ea gogorra egiten zaizun gauza batzuk irakurtzea, edo nola bizitzen duzun, behin bizitzako une batean horrela hain sakon eta hain ez dakit gauza batzuk agian zaurietatik, beste batzuk maitasunez lehuratuta egotegitik idatzitako gauzak gerora irakurtzeak ze eragiten dizun? Eragiten dit, bai, baina egia da uste dut dela liburuan kokatzeak berak eta pixka bat eramateak fikziora, ez? Badaudelako hor, hazi autobiografikoa duten testu asko, baina gero agian deskokatu edo deslokalizatu ditudanak nire bizipenetatik liburuan zentzua emate aldera, ez? Eta uste dut horrek lagundu didala hain zuzen, bizipen horien gandik distantzia pixka bat hartzera, ez? Ulertzera neure burua beste era baten, ez? Eta
pixka bat barkaberagoa izatera, ez? Agian nik gogoratzen dudanean, amaitu nuen egoera honetan, ez? Eta zelako inozoa izan nintzen, ez? Liburuko momentu batzuetan gertatzen da hori, pixka bat agian autoen gainetik eta bukatzen duela sujetu poetikoa gauza batzuk egiten, ez? Eta hor, dena ez da autobiografikoa, baina bai noski baduela nire kezka eta bizipen pertsonalearekin lotura, ez? Eta orduan hori fikziora eramateak laguntzen dit beste erabatean ikusten, ez? Eta onartzen pixka bat. Eta orduan itzultzen naizenean testu horietara irakurle moduan, idazle moduan baino gehiago. Bai esango nuke, hori, agian badagoela neure burua epaitzen dudanean, baino begirada askoz eraikitzaileago bat. 3 urte pasa dira lehenengo poema liburutik, 3 urte, batzuk esango dute, asko, bestatzu gutxi 3 urte hauetan ala ere ikusi zaitugu Berezkoa eta Naturala podcastean, ikuskizunean, beste disiplina batzuetan, esan dezakegu, poesiak jarraitzen du izaten zure etxe babesleko? Bai, dudabarik. Bai, esango nuke, beste toki batzuetan amaitu dudala eta amaituko dudala segurenik, pixka bizitzak eramaten nahuelako horra eta badira ikasbideak eta oso ondo pasatu izan dut eta espero dut pasatuko dudala etorkizunean ere alakoetan, baina pixka bat horren atzean dagoen guztia, ez edo hori guztia hasten da idazketatik niretzako, ez? Eta azkenean beste guztia bizipenak dira, baina literatura niretzako da munduari begiratzeko modua, ez? Eta neure burua ulertzeko modua baita ere. Orduan uste dut hori, beti egongo dela hor, eta espero dut egongo dela, bestela tresna hori barik zalantzan jartzen dudalako gai izango nintekeen hori, aurrera egiteko eta ikasten jarraitzeko. Eskerrik asko Leire Vargas, jarraitu azokaz gozatzen, portaventura bitxi honekin disfrutatzen eta iritsi daia liburua irakurle askoren eskuetara. Eskerrik asko zuei, geratuko naiz kanta entzuten bala. So step right out. There is no amount of crying I can do for all this time. We always walked a very thin line. You didn't even hear me. Never gave a warning sign. All this time, I never learned to read your mind. Couldn't turn things around. So now I give a warning sign. So many times. Kantu entzuten geratu da gurekin Leire Vargas eta aurrera egingo dugulako, baina tira biztazo bat harko dugu gure balkoietik, Goiuri. Ez dakit, hemen daukagune itxurari edo. Ez dakit, jendetza dabil, baina esan ere uste dut esango zenutela, azken egunetan egon den eromenetik urrun. Aipatu dugu, atzo baino jende gutxiago dabilela, nabaritzen dela bai barruan, baina berezikin nabaritzen dugula kanpoko hilaretan, Ez dela hemen hainbeste ikusten, kanpoan jendea zai, baina jendetza dago, Hau da, ez ezala inork pentsatu, naiz irratian esan dute jende ez dabilela jenderik, eta gero ona etorri eta beldurtu zea. Agian salmentarako atzo baino egun egokiagoa izango da gaurkoa. Jende gehiegi zegoen eta jendea ito bezala egiten zen, ezin postuetara iritsi eta jende askok ere etxerako bide hartu zuen pixkatzegoen egoera ikusita, kostata, baina gaur oso bestelakoa da egoera eta, oso bestelakoa, pixka bat lasaiagoa da. Gaur uste dut optimo dela.
Daukat, urrengo urteko Durangoko azokarako sekulako ideia. Kriston pelotazoa joko dugu. Beste bat? Bai. Jakin nahi duzu zer den? Bai, noski. Erakusmai bat jarri behar dugu. Aterkiekin. Aterkietan noski poemak egongo dira idatzita. Literatura sustatzeko, edo... Leire Vargas proiektu ontara gonbidatuko dugu. Bai, aterkiak... Poesia dun aterkien stand bat jarriko dugu datorren urtean Durango azokan. Zuk irikitzen duzu aterkia, eta olerki bat, edo bi, edo hiru, edo lau. Eta jartzen dugu hemen stand bat, eta elkarrek baino diru gehiago aterako nuke. Ez dakit ba, baina bueno. Zoze ateako dugu. Gure horrengo gonbidatua segitan gurekin dugu, eta Aire Maia Manterolare bueltan da. Gaur honek zera ulkien jolasa dirudi, bagoaz bagatoz. Baina gustora gabiltza, hemen dinamiko eta gozo aurrera. Behin esan zenidan eta betiko ordenuen nigan. Behin esan zenidan eta betiko ordenuen nigan. Behin esan zenidan... 1997an eginen sorkuntzatik, Euskadi Informazionetik pasata eta azkenik Gararen sorkuntzaraino 1000 pieza informatibo inguru biltzen ditu naizek atera berri duen etorkizuneko artefaktuak. Gure historiako azken 5 hamarkadak biltzen ditu liburuak. Guztira 3000 portada, Foko agentziak egindako 15.000 argazki eta historiako gelditu diren esaldiak bilduz liburuan. Betiko lekuetan galduko garela dakizu. Durangoko azokara datorren jendeak badu euskal kulturarekin konpromesua, komunitate baten parte dira eta komunitate horren historiaren zati handi bat bildu nahi izan du naizek. Urtez urteko informazio, artikulu, elkarrezketa, bitxikeria, lekukotza, irudi, azal, esaldi eta kroniken aukeraketa saiatuarekin. Gogoratzeko, deskurritzeko eta kontsultatzeko. Gararen estandean dago Goien kale 43/4 eskuragarri. Liburuak guztira 488 orrialde ditu, eta hauek egiterako prozesuan Garako 40 langile inguruk hartu dute parte. Horietako bat da gaur hemen dugun Fermin Munarriz. Egunon, Fermin. Egunon. Bueno, lehenik eta behin, zergatik izan da garrantzitsua liburu honen sorrera edo zen izan da asmoa? Oso ondo azalduzu ja, eta ezoiko ariketa periodistiko bat egin dugu urtean zehar, eta jende asko, irakurle asko, esan ziguten, mereziko lukela hori bertsion digitalean agertu dena, egunero, urtean zehar, nolabait biltzea, liburu formatuan, eta hori egin dugu noski aukeraketa berezia egiten, ez harinago egiteko, hala ere, kasi 500 horri aldeatea dira, baina, hola da, azken finean da mendi erdia. Bai. Bueno, hor, gero galdetuko dizeu zen izan dian izpide, ez da, aukeraketa horiek egiterako orduan, baina, zen izan dia zailtasun nagusiak sortzerako orduan, liburu hau sortzerako orduan, zen izan da prozesua azkenean, artxibo eta esaldi portada horiek lan bat atzetikan, eta teknologiak ere bai pentsatzen dut izan dula bere papera lan honetan, ez da? Bai, zailtasunik handiena izan da zuzen, aukeratzea, hautatzea materiala. Tenkau, 50 urte dira, eta orduan, bakarrik portadak, 16.000 izan dira, urte hauetan, eta horrelako gauza guztiekin. Beraz, izan dugu egin genuen lehendabiziko ariketa izan zen, hautatzea. Bai portadak, bai gaiak, bai kronika, bai orduko garai hartako kronikak, irudiak eta hori. Eta gero arazo bat izan dugu urte batzuetan irudiekin, bain zuzen egi itxi zutenean, nolabait itxi zuten erekin fisikoa ere, eta hor geneukan artxibo fotografikoa, ez? Beraz, argazki horietatik batzu lortzeko zailtasunak izan ditugu, ez? Baina gero, konpondu gara, orduko argazkilariekin, eta gero, periodikoak noski artxibatuta ditugu, hori, baina lan handia izan da, arakatzea material guzti hori, azken aukeraketa egiteko. Ez gara izango ez gara. Hamarkada hauetan ikaragarri aldatu da gure gizartea, baina badirudi gauza asko ere mantendu dira. Liburu hau komunitatetik komunitatera egina dago, ezta? Eta, jende askok
bizi izan dugulako, horre liburuan jasotzen dena, eta beste batzuentzat, gazteentzat adibidez, gauza batzu, erabat, ez ezagunak edo ezoikoak izango dira, eta hori azken finean zen nolabait partekatzeko, gure komunitatean partekatzeko eskarmentu izan dugun urte horietan zehar, sortu den eskarmentua, bizipenak, gertaerak, eta azken finean memoria, ez? Eta da komunitate baten, komunitate nik esango nuke Euskal Herriaren memoria dela azken finean, ez? Zen da Euskal Herriaren bizitza, ez? 50 urte hauetan zehar. Beste galdera bat ere plantatzen dugu bertako komunikabideen garrantzia azpimarratzeko, gara eta egin existitu ez balira, zen izango litzateke gure lurraldeko gertakari nagusien aurrean izango genuken iritzia, ezta? Ze garrantzia izan duten portada horiek, zen izango zen genuken iritzia hori egongo ez balitz? Nik uste dut Euskal Herria bera ezberdina izango zela. Azken finean, gertaera, errealitatea, egia, jakinarazteak laguntzen du nolabait bai komunitate bat edo bai nazio bat edo sortzeko, kohesionatzeko eta guzti hori beraz. Egin eta Euskal Informazioan eta gara ez balidatek egungo, herria bera erabat ezberdin izango litzateke. Eta gainera, ene ustez asko ezkerrago, zeren azken finean komunikabide hauek eman dute eta garrantzia eman diete beste edabide batzuetan agertzen ez ziren gertakariei edo realitateei, ezta? Eta nik uste dut horregatik oso importante da edabideen papera eta ezohiko edabideak existitzea. Eta kasu honetan gainera dira, jendeak bultzatuta. Lehen aipatu bezala, nola izan da gertakari klabe horiek berriz birpasatzea? Nola izan da horien aukeraketaetan erraza izango? Ez da erraza izan, baina nolabait izan da gertaera erreferentzialak izan direnak, gertaera historikoak noski, baina hortaz gain pixka bat haratago joan gara berreskuratzeko agian gertari txikiagoak izan zirenak bere momentuan, baina oso ondo islatzen dute garai hartako egoera ere. Beraz, gertaera handiak sartzen dira, historikoak izan dira, eta nolabait, elkar ulertzeko txikiagoak, baina ondo adierazten dutena nola zen Euskal Herria garai hartan, duela 40 urte edo duela 5 urte ere. Horregatik liburuan beste aukeraketa ezberdina egin dugu, edizio digitalean agertuaz gain, egokitu ditugu eduki batzu. Eta garai hartako gertaera edo gertakizunen batzuk bisitatu ditugu. Beraien edo gertakizun horietako lekukoen bitartez edo protagonisten bitartez, baina gaur egunetik ikusita. Eta hori bai, orrialde bakoitzan, pentsatzen dut daola, gertakizun bakoitza dakala bere espazioa liburu honetan, nola antolatu dezue hori bisualki edo nola kontatu dezue gertakari bakoitza liburuan? Liburu antolatu dugu urtez urte, eta urte bakoitzak bere kapitulo osoa du, eta irekitzen dugu urte horren laburpenarekin, ez narrazioa errelatoarekin. Eta gero osagarri moduan, jarri dugu urte horrekin lotuta dagoen edo harribitxi bat edo lekukotasun bat. Eta gero, hortaz gain, aztertu izan behar ditugu irudiak, behar diren urte horrekin lotuta dauden irudiak eta portadak ere, eta esaldi ez dakit historikoak, baina memorian geritu direnak edo esanahia handia zutenak eta hori. Eta horretarako, bigarren atal horretan harribitxiak edo lekukotasunak, kasu batzuetan garai hartako piezak berrargitaratu ditugu,
eta beste batzutan izan da, edo protagonisten edo lekukoen bitartez. Kakezketak, edo... Erki, bueno, ja amaitzen juteko, atzera begiratzerakoan, aurrera begiratzea behartua gaude ere bai, beharrezkoa dugu atzean duguna gogoratzea eta horren baitan aurrera egitea. Artefaktu gisa definitzen da liburua eta halaxe da. Nola jasoko dira etorkizuneko artefaktuak? Galdera zabala, Baina bintzat, liburu honek balio izango du mugarri bat jartzeko gerorako, eta hori da hain zuzen, liburuaren asmoetako bat, hain zuzen etorkizunari begiratzea, ez, eta balio izatea horretarako. Eta bintzat, ibilbide txiki, luze bat egina dugu, oseak, hemendik aurrera, hemendik urte batzutara, berriz ere aukera izango dute ondorengoek egiteko, bigarren artefaktua. Iristen denean espero dugu hemen izate gurendik ere hori kontatzeko. Gararen estandean Goienkale 43-44 eskuragarri duzue artefaktua. Fermin Munarriz, mila esker eta laizzer arte. Zuei, mila esker, bai. Ordu bat aterdiak, ordu erdi Durangoko azokaren azken aurreneko kolpea amaitzeko, eta ona agertu zaizkigu, zin egin zuten bisitan etorreko zirela, eta tukatarrak gurean ditugu bikote, uste dut mikrora konektatu dazkadala bionak. Eguerdion, zer modu zarete? Ondo, oso posikamen. Gu berbakuga eta berbakuk Bai, berba betetzea, izue, itxuran ikusten dizuet, hemen parranda giroan, ez dakit, tamainan ibilizarete. Bizkaia baiz, Eldu berriak. Estandin egon ga, musika zuzen estandin, eta txerreaz batea. Bai. Politxe izan da, oso guztuan da. Bueno, bai. Guk eura erosi, eta eura geuri. Osea, listo. Gitxinez bazaldu do. Durangoko azokako leloa hori da, urten hartzea ematea da. Hoxe, bat disko bat hartu, da beste eman. Da biharko, bizkaten nerviosillo, baina, bueno. Bizar zuzenin. Nerviosillo? Zuzenin, otama osturteta gero. Baina, hasi berriak bazinete bezala, Jesus. Baina, honekin kantokin bai. Hau txeneak aipatu du, aste guztian zehar baduela, soinu proba azkar egin behar hori, gauzak bixi xamar. Baina zuek ere, azkar xamar moldatzen zarete. Bai. Marrazte, gorputz politxak dibujaten. Zer da inbeste urteta gero, hemen Durangoko azokan egotea, badira hemen proiektuak oso hasi berriak, badaude beste batzuk, bizitza oso bat daramatza zuenak, ez dakit nola sentitu zareten eta ze girotan aritu zareten egunotan? Hombre, ilusioi bata, zegu, mugako alde baten edo bestin urtero etorten ga. Batan egon bestin egon, eta, bueno, gutzatu oso toki garrantzitsure hau, eta ilusioi bata, beran zazoi, tuka eguan zazoin, ez ginen aia, eta, bueno, ontsa aiaga, eta posik. Bai, claro, ez genduna eta orduan ize, ez egon, maketa egoazen bakarrik. Orduan Durangoko azoka, za? Da, Elizan. Bai, aterpin. Arkupin. Aldatu da, azoka asko. Asko hazi, Hazi da, aldatu da, bai, ez? Elizako arkupetan zenean azoka, gero hau txenean karpa zenean eta gero guain ja erekin batean dago.
Bai, asko aldatu da, azkeneko urteetan. Piztiak ez etorri izan gaz, da, bueno, ondo. Beti ona olako leku bat etortzit, horren beste euskal kultura ikustite sentiuti, ez da. Bai. Aizue, Bikote, hementxe jarraituko dugu, gonbidatu Mordodoko oraindik eguerdik 12 arte. Ona hori. Baina gauzat esango dizuet. Egongo zarete oraindik musika zuzeneko estandean, egin duzu eia txanda? Egon zarete. Beraz, zuekin egoteko aukera entzuleak, bihar ahotsenean. Zorutan izango da kontzertua. 250. 250. Txomin Uribe eta Josu Aranbarri, eskerrik asko bisita eskarrau egiteagatik, bagoaz bizi-bizi, maskako lagunak ere zai dauzkagu, oraindik Esti Marquezek eta iritsi barrute gurera, eta amabiak bitartean hemen bizi-bizi eriko gara. Zaindu, Bikote. Eskerrik asko. Goizeko ordu batak eta 35 minutu, bagoaz aurrera bigarren kafean Durangoko azokatik zuzenean larun bata eguerdian Marianito ordua, eta oraindik inork ez du Marianitorik ekarri gurera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Harin ez pentsatzen Julen Goiuri, behar dugula lagun pare bat, gurekin gero Marianito bat hartzera animatuko zaizkigunek. Bi badauzkagu hemen? Maiaren bueltan. Nik hemen ikusi ditut bi, oso aproposak iruditzen zaizkidanak gurekin ordu bietan Marianito hartzeko. Marianitoaren kontoi batut aurpegi aldatu zaie, bai batari eta bai besteari, beraz? Akaso bidelagun egokia topatu ditu? Uste dut, baiet, ikusten zaie egunero bizipozez ari direla Julen. Zalantzari gabe. Bazterrak aldatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen. Hori dio, maskak taldearen kantu batek. Ez dakit aldatzea, edertzea edo eraldatzea ote den beraien musikaren helburua, baina buruz buru lehen lan luzea erakusten ari dira egunotan landakon. Inoiz zuzenean ikusi gabe genituenok, atzo izan genuen horretarako aukera bat ahotsenean, eta egiari zor, azokatik etxera eraman dugun horitzapenetako bat izango da atzoko kontzertua. Beti Albor, gitarjolea eta Batit Etxar teklista dira maskak taldetik gurera hurbildu direnak eta beraiekin batera, Tomas Sarageta, bateria eta Patxi Kazena beren hautsak osatzen dute gidarrai eta Itsasuko talde hau. Betxi, Batit, eguerdion eta ongi etorri bigarren kafera. Eguerdion. Zer modu zarete? Oso ondo. Oso ondo, bai. Bai, ongi, bueno. Guztiei ari gara galdera batzuk egiten, gonbidatu guztiei galdera berdinak egiten dizkiegu hasieran alde batetik, zein da zuek Durangoko azokarekin daukazuen lehendabiziko oroitzapena? Kristona. Jasateko gure lehen aldia da hemen, eta ikusten da euskal kulturak bat duela kriston naga, eta da urteko kriston gauza, ez da egin nola ez ditut hitzak, jende pila bat, musikari hainitz, eta liburuak ere, kontzertuak, zinez oroitzapen bikaina izan da, eta espero dugu urtea haunitzen zein gidela. Esperientzia politaria izaten beraz. Bai, zinez. Eta beste galdera, bigarren galdera egiten duguna, aurtengo azoka honetatik, zein dira derrigorrez bai edo bai egingo dituzuen, edo jada egin dituzuen erosketak? Ez dakit. Diskoren bat, libururen bat, erosi duzu, nik erosi dut vinilo bat, Espalakeko disko behia, eta entzungo dut etxan, bai. Bai, badira egia esateko musika zaleak gira, liburuak baino, eta bai badira kriston taldeak, nik pentsatzen utokeri, bada ere Espalak, txopet, lagunak, eta ara, han joan behar dira. Zer nolako harrera ari da izaten zuen disko berri hau? Nolako harrera ari zarete somatzen jendearen aldetik? Zinez ikusten dugu harrera ona dela, Iparraldean izan dugu gure lehen ahemana,
eta hor ikusten dugu egoaldeari aintzinatzen girela eta fiskat ezagutzen ari garela, jende pila bat etorri da eta zinez plazakoa da eta oso pozik gaude. Lehendabiziko lan luzea, Maskak izenarekin, baina entzulari esan behar diogu, zuen taldearen jatorria nolabait ere badagoela, ez? Kakolak izeneko talde batean, han bertsioak egiten zenituzten, konta iguzue, ordutik ona, ze bilakaera izan duzue? Bai, eta izan dugu talde bat, bai hori jok kantu batzu behitzak zen. Nien nintzen. Eta batxitxet zegoen, eta bai baginuen basu jole bat, eta bera lanagatik gelditu izan behar du. Eta orduan teklak sartzea pentsatu dugu. Eta batxitz beraz laguna baita aspalditik etokira gurekin. Beraz hasi gira sortzen lagunaka, kantu bat sortzen, beste bat, eta azkenan hori da gure lan luzea atera da, eta piskat hori da jatorria. Bai. 12 kantuko disko bat atera duzue, aipatu dituzu teklak, gitarra ere badago, bateria, ahotsak daude. Nola definituko zenukete Maskaken musika? Pop, rock eta elektro pixkat. Bai, influenzia initzen zuten aldiran ikuste gure musikan, eta hori da, jok zale handia gira, eta ala ere hasten gira elektroa eta horako soinu ordinagailuarekin untsa ezagutarazten, eta oso gustukoak ditugu elektro, eta orain pixka teknoa, eta horako soinuak hasten gira gure musiketan sagarazten. Hau dira gure influentziak bai. Somatzen duzue zuzenekoetan eta musika estilo horrek jendearen aldetik erantzun harrera ona izaten duela. Bai, zinez, eta sorpreso bat bezala da ez jendearentzat, eta estilo hori euskal musikan ez da hainbeste entzuna, eta orduan kontent gira bai. Diskoaren sortze prozesua, kantuen sortze prozesua, nolakoa izan da? Usutan, hasi gira betirekin, beti bere etxean beti gitarra du, bere eskoetan, badoa dutxatzerat, badu bere gitarra eskoetan, bada komunetarat gauza berdina, lotan gauza berdina. Beraz, bere gitarra ez duzu inor jona izaten. Ez. Komunera gitarrarekin joaten bada, igual. Eta berak baitu sortzen ditu idei asko, pila bat. Eta saiatzen gira hortik abiatzen, eta tekla batzuk sartzen, bateria, melodia bat atxemaiten, eta azken finean lortzen dugu ekilibro bat atxemaiten. Eta bai, nik uste gure desberdintasuna ere da hitzak ez ditugula guk idazten, emaiten ditugu arigogiak, zer aipatu nahi dugun eta baina ez ditugu guk idazten, beraz melodiak sortzen ditugu, hitzak ukan eta melodia sortu eta gero. Beraz, baugu hitza, tekstua, eta hortara abiatzen gira melodia sortzeko. Eta hori ez dut uste talde hainitzek egiten dutela, eta nik uste sentitzen da melodietan, kantu melodietan. Begira bitxia da, sortzeko modu bitxia da. Aipatu duzu, ideia bat etortzen dela, gero elkartzen zaretela eta osatzen duzuela bestia. Horrela esan da erresa ematen du. Bai. Erraz jartzen zaretea ados edo eztabaida asko izaten dira kantuen sortzen prozesu horretan? Bai, gure diskoan, hasieran, bai, ezen zailtasunik bat ere, denak ados ginen, gero ezta sorkuntza gehiago egin, gero ezta bakoitzak bere ideiak bat zituen, eta orduan lortu dugu bai beti ados zaiten puntu baten gainean, eta denak konten gira gauza guzien gainean. Bai, eta sustut batzit gikon bat da, ordinagailuarekin, eta berak oso ondo menperatzen ditu Logic Pro eta horako gauzak beraz. Lau idei desberdin baitu, lau ideiak entxatzen alditugu eta ikusi zein den oberena, eta hola etortzen da gure estiloa. Diskoa Pascal Etxeparerekin grabatu duzue, nolakoa izan da, zer moduzko esperientzia izan da berarekin lan egitea? Bai, zinez, ez genekien batere nola pasako zen, eta gure lehen lana delako, eta zinez Pascalekin aheman ona ukan dugu, eta lagun bat bezala portatu gira, eta hoja, denbora asko ezagri ditugu diskoa grabatzeko, soinuak atxemaiteko, aldaketa batzuk egin ditugu ez zuzunean,
eta zinez esperientza bikaina izan Bai, zen. eta berak lagundu gaitu zinez gure estiloa ukaitea eta ez dago heldu ginen gure ideikin. Adibidez, lehen kantua sortu ginuen, buruz zen, etorri ginen jok parte batekin eta bukaeran pastu ginen deus ulertu gabe elektro pasakte batera eta etzen batere transiziorik eta hori entzun arazi ginen. Eta ekan zen, kriston mierda hori, ez hola egin, eta ara, izan da gure estiloa atxemaiteko laguntza hon bat. Bai, zinez. Beraz, diskoa grabatze hutsa zaratago, parte ere hartu du, utzi dioztu apur bat eskua sartzen abestietan, Paskali? Bai. Eta beharrik, nik uste. Aipatu dugu, atzoko zuzenekoa, ahotsenekoa, nik esan dut, lehen aldiz ikusi zintuztedan atzo zuzenean, eta oso zentzu positiboan harrituta geratu nintzen, ikusi genuen gainera, nola etorri zineten, zuen argi teknikariarekin, zuen teknikariarekin, eta ikusteko ere, bisualki ere ikuskizun ederra izan zen. Zuen zuzenekotik lehen da bizi horrela ateratzen zaidan hitz azpimarratuko nukena, jarrera da, holtzan, sekulako jarrera daukazu. Bai, sentitzen da. Bai, hori transmititu zen duten. Sentitzen da eta kontagiatu ere bai, puntu bat. Kontagiatu ere bai, Antxe ginen gorputza zingeldik eukita, eta ez garraso dantzariek, baina ematen zuen gogoa gorputza astintzeko, eta bai, kontagiosoa zen, bai. Bai, hori entzaiatu gara show bat osoa sortzen, bai argietan, bai soinuan, bai izan historia bat gure konzertuan, hastapen eta bukaera bat, eta gustatu da zaizue, oso pozik gaude. Bai. Badakit, aurten uda partean eta desente jotzen ibili zaretela, hemendik aurrera, zein dira maskaken planak? Aritu gira asko ipajalean, eta orain gure asmoa da sartzea pixkanaka egoalderat, eta saiatzea gure bidea segitzen egoaldean. Badituzu aurreratu daitezken data edo kontzertu iragartzeko modu hori baduzue? Esan hori edo sekretu bada. Esan baldin badaiteke, esan ezin baldin badaiteke, ez da ezer pasatzen baina. Ukan dugu data bat hor Jimmy Jazzen, Gasteizen, eta ara, ez da bidean produkzioarekin lanak ematetan sartu gara. Beraz, espero dugu lagunko gaituela hori egoaldean sartzea zirkuitoan. Eta ere atortzun ari gira, atortzunoken, bai. Zango zarete? Bai, abenduan maiz, egoita sartzean. Eta zuzeneko ez haratago, maskaken sorkuntza prozesua, ez dakit, momentu honetan gauza berria sortzen ari zareten, edo gehiago zaudeten dauzkazuen zuzeneko jei begira, edo nola zaudete une honetan sorkuntza aldetik? Ari gira lanean bai. Beti lanean, beti sortzen. Beti pentsamenetan eta... Etorriko dira begitasun batzu hor laster. Eta nik uste pausa txiki bat inen gula urte hastapenean. Hori gure shoa, gure konzeptua pixkata jamoldatzeko, hobetzeko. Begitzeko eta sorkuntzak ere egiteko. Denbora hartzen baitu sorkuntzak egiteko. Ari zarete hemen estanean jendearen iritziak eta jasotzen hurbiltzen da jendea, zuekin hitz egitera estanera? Bai, etortzen da jendea bai. Atzo eta eren egun etorri dira jende pila bat. Hor ere etortzen da pixkanaka bai emeki. Eta zinez plazer egiten du, jimenetan txartzea jendearekin eta ona da bai. Beti Albor eta Batxite Txart, maskak taldeko kideak, mila esker, gaurko honetan bigarren kafera hurbildu eta zuen diskoaren nondik norakoak azaltzeagatik, eta egunotan ikusiko gara. Eskerrik asko. Eztanda egin arte, eztanda egin arte. Eztanda egin arte, eztanda egin arte. Eztanda egin arte, eztanda egin arte. Begira, begira, sabairi begira, begira, begira. Egon ginen, begira, begira, sabairi begira, begira, begira. Egon ginen, begira, begira, sabairi begira, begira.
eztanda egin gabe maskak Antxon Larranda bururekin entzuten ari ginen, eta maskak entzuten jarraituko dugu, baina zera bertso giroan ere murgildu barra daukagu, badakizue, abenduaren 14an, justu datorren larun batean. Finala. Datorren larun batean hori da. Gipuzkoako bertsolari txapelketaren finala, badator. Eta, haze asteburuak, abenduak, bai azaroak eta baita abenduak utzi dizkigunak, badela Durangoko azoka, badela Gipuzkoako bertsolari txapelketaren finala. Gero Gabonak, ez dakit, nola iritsiko garen 2025-era? Nekatutak, zalantzari gabe. Bueno, nekatutak igandontara iritsiko gara, baina nekea eta zoiontasuna biak horparez pari izango ditugu baizue. Finale hortarako, Gipuzkoako bertso txapelketako finalerako sarrera bikoitza lortu nahi baduzue, idatzi behar duzue, 688, 722, 544, bigarren kafearen WhatsAppera edo Telegramera, 688, 722, 544, eta esan behar diguzue, zein den Nerea Elustondoren bertsonen agurronen azken oina guk izkutatu egin dugu eta zuek asmatu egin behar duzue. Beti alde horretan egon izan denak, fokupean aztu ezin dituenak, dira aurreko fasetan geratu direnak, taiekiko errespetuz uzten baditzenak, bota nahi ditut nere bertsorik. Ba, hortzi zegoen, bertsorik. Hori da asmatu behar zuena. Erresa da, Oso erresa da, entzuleok. 688 722 544 telefonora idatzi, bai WhatsApp eta baita Telegramez, hemen gure txatean bestela, Instagrametik, nahi duzuen bidetik, eta sei guztue, zein den azken oin hori, eta guk esango dizuegu, ea finalerako txarteloiek zuenak diren nola ez. Aizue, eta beste kontu bat, hemen maskak entzuten ari gara, maskak gozatu genuen oker espanaiz atzo, Julen, Durango bazokaren. Ja, galdu alduzu denboraren nozioa. Erabat galduta daukar denboraren nozioa. Gaur ahotxenean musikan ere proposamen ugari, goizean hori aritu da, proposamen interesgarria, pop giroetan, etxekoak, mengoak. Gerora Karen taldekoak aritu dira, tartean ni neu, akordia jotzen eurekin, kontatu diegu entzulei. Abentsatzen nuen Marianito Bila. Hori, Joan da ibili zarela. Okerrago bila joan badata ezpadu ekarri. Hartuta, etorri da. Pekatu dugu. Eta oraintxe Eki Lamberten kontzertua bukatu berri, bai ez da, Eki Lambert eta Ize Karrikabururen kontzertu hori bukatu berri, hala ere, egingo du saiakera, nik uste oraintxe dela bukatzen eta saltotxo egingo dugula, zuzeneko hori entzutera, eta bertan, ea ze gertat ari den, ahotxeneako zuzeneko ere esan, bada, opari bukatuko zuen, horietakoa. Eki Lambertek, aimar gutxitan bukatuko zuen. Hortxariko da. Hortxe. Agur esan. Hauxe da, txaloak Eki Lambert eta Ize Karrikabururentzat, bihar tartetxoat izango dugu, Eki Lambert gurean izateko, ez azken kantu bat badoteator, ez jasotzen ari dira instrumentuek, beraz amaitu da, Eki Lamberten kontzertu hori, oraintxe soinu proban kokein taldean murgilduko da, bidea da helmugarekin, ondoren arratsaldeko 3 eta 40 txopet, Ostabezuloan, Neutroia, Kaskezur, Tok, Espalak, Odei Barroso eta Benize gau giroan ja, 9:00 10:00 eta azken kontzertuara, azken kontzertua mugarik gabe eta bizinor, gaueko 10:00 11:00 izango dena. Batazu zaizu. Bernat Etxepare, 1545, danseri ensemblek. Hau proiektu 2016an abiatu zen eta disko aurkezpena izango dute gaur arratsaldeko 7:00. 7:00 ez plateruenan, hori ez da plateruenan izango aurkezpen hori. Baina disko aurkezpena da. Bai, musikari gabekoa. Zuzeneko musikari gabekoa alegia. Bai. Ari nintzen, gaur zuzenean joko dutenetaz, eta hauexek ditugu, eta jarraituko ditugu gertutik, gaur arratsaldean buelta bat bintzat, gaur ere komeriak, atzo arratsaldean zegoen hilara bat, Albina Stardustek eta jo zutenean, plateroenara sartu ahal izateko, eta gaur dagoen egitarauarekin, jokatuko nizueke Marianito bat, odo bi,
gaur ere komeriak izango direla, ahotsenera sartzeko. Ba, egizu zer ikusten ari nahi zen asko? Zer? Urboteiak. Jendea pasata dago, Jendeak atzo gau pasa egin zuen. Ezakit kainakaik gau pasa disko aurkeztu du, eta jendeak hori entzun eta gau pasa egitea erabaki duen, baina hemen jendea ura edan eta edan ari da, hemen goitik dena ikusten da, Ur botilak salatzen du jendea. Jendea, hemendik, aize, diru zorroak eta ikusi ditut, eta jendea etortzen da... Koltsoi azpitik diruak aterata, Dirua, hemen billetez, hemen jendea erosketak egiteko preste, ikusten ditut motxila asko, poltsa asko, ari naiz ikusten... Hartzea ematea da, tote baga ikusten ari naiz, eta nik ez du deskuratu oraindik tote bag hori, egitekoen zerrendara boltsa eskuratzea. Ze gehiago, Julen, zer ikusten duzuzuk? Gaur ez dugu besarkadarik ikusten, Ez, gaur gehiago dira ur botilak eta begizuloak. Bai. Beste zer baino. Aurreko besarkadaren kontu hau ez da errepikatu. Marka da gero. Jendetza da, bella orain ere, ordubiak bueltan dira, eta egia dalen aipatu dugu, ez ditugula kanpoan atzo bezain besteko hilarak ikusten, jendeak landakora ez du atzo bezain bestegi itxaron behar sartu izateko, baina jendetza dabil ondo bidean, datozen minutuetan nabarituko da, ez apur bat jetxiko dela, bazkal ordua ere gainean dugulako, eta esan dakoa, jende asko dabil, baina sartzeko moduan. Eta gurekin azken kafe tartetxo hau hartzera gonbidatu duguna, Oiana azko lankidea, Oiana, eguerdion? Eguerdion, nik ez dut hemen kaferik ikusten, Ez, Tartuko nuke, Dana hartu ditu, Oiana. Ez dugu apologia harrorik egin nahi, baina uste dut oraintxe ordu bietan gun Marianito bilagoa zela. Bueno, niri esango ditut, oraintxe bertan garrotiko bat eman berri didatela. Epa, zuk ikusi dugu, berriako lankide garrotikoak zituztela, bai, eta eman dizue bat. Garrotikoi begira, Pasa eta esan, hola begira, hola disimuloarekin, bai. Ez dugu lortu hola konbikzio gehiagirekin aritzea. Eta orain, kafetxo bat izango zen, ja, hola, xapo, baina, bueno. Bueno, Astizekin negozioengo dugu kafea jarri eta beraie garrotikoak jartzen zuzen. Nik kroketan nahiago ordu hontan, Bai, kroketa, bueno. Hori ere ez da txarra. Zemuz Oiana, nola doa azoka? Ondo, haizu zora garri, ez dakit, tope gaur ere, ez? Hala? Atzo baina behar bada zertxo lasaiago ala. Bai, hori ipatu dugu guk. Ibili daiteke. Kanpoan zai hileretan oso denbora gutxi igaro behar duela jendeak. Momentu batutan, nik uste dut oraintxe ez dagoela hilerarik kanpoan. Momentu batzuetan izan dira, baina 5 minutuko itxaronaldiak atzo ordu bete pasatxo zegontzen jendea zain, ez da? Bai. Beraz, nik uste dut gaur bai dela aldea, eta atzo Eki Lanbertekin eta beste artista batzuekin Palentinoko zerbeza momentu horietan aipatzen genuen ez, akaso gehiagitxo salmentarako. Nik sentsazio eukin nuen, estandean egon nintzen arratsalean, Postal Kolekzionisten diskoarekin, Janire Arantzabe esan ezinen diskoarekin ondoan nuen, eta bai, pixka bat joan etorri horretan jende itota zebilela, erosteko agian jende gehiagizela. Bai, hori da kontu ez. Joan etorria bera ere etzela kasik posible momentu batzutan. Zintzen noen pausu bat eman eta esatokitara gerturatzeko ere arazoatzen dituen, zer esanik ez egile edo sortzaileekin hitz egiteko. Momentu batzutan bai izan zen pixka bat, seinale ona ez, bestalde batetik, baina gozamenerako tarte gutxiago. Nik uste dut gaur, badago ambientil hori, badago jendea. Gaur tamainan dagoela esango dugu. Bai. Neurria jatetxeetan hartzen zaio honi baita ere, Bai. Atzo bazkaltzeko lekua topatzea oso zaila izan zen, eta jendea zebilen bueltaka, etzekiela nora joan, otartekoa bukatuta hemen, mai guztiak hartuta beste honetan, hauia istear, gaur ea topatzen dugun bazkaltzeko. Nik uste dut, ostirala beti izaten dela oso egun potentea, ez? Bai, ikasle eguna izaten da bezpera, baina bada lehenengo egun, ez dakit, ofiziala edo, eta denak tropelan, bai. Ni atzor, lauak aldera ebili nintzen, buelta bat eman nuen, eta atera egin nintzen ez zegoen ibitzerik. Ni batetik bestera, guk nola zorionez pasetxo hori daukagun, egiten nuena zen atera. Atera, kanpotik joan hori da. Eta beste betik sartu. Tarrela, baina bueno. Ondo. Oiana, zine zure plana, gaurko larun bat ontarako, abenduak 7?
Ba, plana hau da, Durango da, lehenengo zebrabideaz gozatu, eta bertatik pasako diren lagun guztietaz, eta iluntzeko 8 arte itxi bitarte, hementxe gongo gara, beraz, dagoenarekin, hortxe, batetik bestera. Zebrabidearen inguruan aurrerapen ematen dezakegu? Tira, esate batera hori taldekoak... Gaurko dute gainera? Bai, hori da, etorriko zaizkigu, Asier Lerretxea etorriko zaigu, Izaskun Grazia ere etorriko zaigu, 15, argitaletxekoak ere etorriko zaizkigu, eta beste ez ditut denako goan, oso memoria eskasa dut, ez diot inarri errespetu faltarik egin nahi, baina ez dakit, badira 8 elkarrizketa edo gehiago, bi orduz izango direnak, eta horrela, agroso modu esaten dena, horiek esango nituzke, bai, eta gero badakizu hemen suertatzen dena. Improvisatzen dugula etengabe. Hori da, bai. Entzuleok, Naiz irratiak eta Naizek eta Garak hemen Durangoko azokan eta euskal kulturaren bultzadan egindako desembarko honetan, gu bagoaz asteburuko ariari leku egira, baina arratsaldeko 3etan musikaria da Iker Gurrutxagarekin, eta ondoren 4-tik 6etara zebrabidean, aipatu bezala gonbidatu mordoa, oian azkue lan asko egin. Kroketa bat nahi baduzu esan eta bigarren kafeko ekarriko dizu, Bale, esan da dago kroketa bat nahi dut. Entzuleok bagoaz esan da bezala arratsalde guztian zehar hemen Naiz irratia Durangoko azokatik, bihar eguerdiko 12-etatik 2bietara, bigarren kafearekin, emango diogu azken kolpe hori nolabait, eta hemen gurekin egon nahi baduzue, plazar bat izango da, zaindu asko, aio!